Jai bezperatan prestatu zuten eta gastronomia hiriburuaren urtean ekimenik nabarmenena zen. Baina tortilla erraldoiaren zaporea mingotza bilakatu da honezkero. Guinness markari gabe, oposizioak zirikatuta, Gasteizko udalak gaur argitu du ez dizkiela 50.000 euro emango gastronomia hiriburuaren antolatzaileei, errekorra lortzen esten bitartean. Ez dio diru hori bueltatzea askatuko alere Senen Gonzálezi lana egin zuen sukaldariari. Yo creo que fue un éxito para Vitoria, para la ciudad, y que para mí la tortilla de patata más grande del mundo está en Vitoria. Ekimena arrakasta hutsa izan zela defendatu du sukaldari ospetsuek. Gasteizek sona hartu zuela nazio artean. Sagartokiko sukaldariak zalantzan jarri ditu marka ez onartzeko Guinness etxeak jarri dituen arrazoiak. Al final se optó por abaratar estos 7.500 euros. 7.500 euro gehiago jarriz, Guinnesseko norbait ekarrita, marka eskuratuko zela uste du. Udalean, oposizioko talde guztiek berehalako azalpenak eskatu dizkiote Maroto alkateari. Arabako Aldundiak aurreratu du, berak ere diru laguntza gutxituko diola gastronomia hiriburuaren antolakuntzari.